Javier Gardoki, Josefina Solozabal, Aurelio Legarreta, Katalin Arrieta, Gernikan, بسيم سليم كوارح، محمد ملكي، موسى حبيب، هناك جسد محروم في غزة.
Mata del micrófono. Wow. Wow, verá. El micrófono que no,
Gabon danoi eta eskerrik asko hemen gugaz elkarregaz batzea. Gerrak ez dakar horik, inondik inora. Holan entzun dugu antzerkien bukaerako kanta. Gerrak ez dauka horik, gutxi batzuentzako izanez. Armagintza industriak etengabe hasiz doa. Gero eta sofistikatuagoak diren armak fabrikatuz, askoaren erirotzaz aberastuz, pasterrak nahastuz, ez dagoen tokian liskarrak sortuz, eta gero, gerra. Gerra inbertsio gisa, gerra burtsan kotizatzen. Azken, horregatik egin dute mendebaldeko demokraziek azken 15 urteetako gastu militar handiena. Kuriosoa da, beti defentsarako dela esaten baitute. Gaiztoak direnengatik babestu gaitzaten eta gure ongizatea bermatua egon da. Hilketa masiboak beraz negozio iturri bihurtuta. Morteroak, hegazkinak, tankeak, granadak, munizioak, hemen Euskal Herrian fabrikatzen dira. Ze industria militarrak Euskadi bakarrik 750 milioi euro baino gehiago fakturatzen ditu urtean. Irabaziak 150 milioikoak direlarik. Argi eta ozen esan behar da, Eusko Labela duten armak munduan bizi den heriotz orgia horretako parte direla. Ondorioak zoritxarrez ezagunak dira. Gerrak non nahi, heriotza non nahi. Errefuxiatu palestinarrentzako Nazio Batuen Erakundeen agentziak esan duenez, azken hilabeteetan haur gehiago hil dituzte han, Palestina, mundu osoan 4 urteko gatazketan baino. Gerra hau haurren aurkako gerra da, infantizidio sistematikoa. Armez eta gozez eraileak, eta hori guztia mendebaldeko demokraziek babestuta, lagunduta, guk ere bai. Giza eskubideen urraketa ere sistematikoa da, humanismoaren galera itzulerarik gabekoa, zibilizazioa aterabiderik gabe dago eta violentziaren labirintoan galduta. Balasta sakatu behar diogu eromen tresna hau gelditzeko. Elkarguneak bilatu saiaketa egiteko, salaketa egiteko. Amaitzeko, aitortza bat egin behar dut, gogorapen bat eta deialdi bat. Aitortza, bakearen artizanoi, gaur zireka sakatu dutena. Bakegintzaren alde, iparraldean egindako lan isil bezain konprometitua. Gogorapena, Pablo González, 2022ko Otsailaren 28tik atxilotua dago Polonia, epaiketa barik eta isolatuta. Eta gogorapen bat baita bihar, larunbata, eguerdiko 12etan Palestinaren aldeko elkarretaratze bat egingo dugu pasealekuan. Gora Palestina, gora Euskal Herria!
Javier Gardoki, Josefina Solozabal, Aurelio Legarreta, Katxalin Arrieta, Gerni